zan, bigarren lerdu. Osea, amenez beneuki. Baina, sin embargo, antxe txaboli, eh? Txabola horren albotik, pinaritxik ziren, hortik etorren trintxerien. San Roman da ertzin ingurutik, lehen egon gari puestora hornitzeko amen. Eta horra de bai etortezi, abin jaldezik, bai etortezik. Baina, ze, claro, gauzak lotzeko hor duen ezin bakarrik leko batetik, juten alegintzen zen, bide desberdin. Eta horrema, bueno, amen ikustu zuen, hau oso posizio fuerti zen, eta amen gainera oso babestu tegu izan. Ezekien aurrin